bazina zazoi egokian azaldu ez bazina lasai Bai, kaixo egunon guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Ospakizunetan dabil EDE Fundazioa, eta ospakizun horiek sortzen duten postasuna zuokin guztiokin konpartitu nahi izan dugu. Hortaz, eskerrik asko hemen gurekin zaudeten guztioi, bereziki, Lierni Lizazo Urrutia, Bilbaoko Udaleko Euskara eta Hezkuntza Saileko zuzendaria, Lorea Bilbao Ibarra, Euskara Kultura eta Kirol Saileko forodiputatua, Xabier Arauzo, Euskara Kultura eta Kirol Saileko zuzendaria, Bingen Zubiria Gorostidi, Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikarako Sailburua eta Gobernuaren bozeramailea, eta Jon Manzizidor, EDE Fundazioaren presidentea. Eta eskerrik asko nola ez, Labairuko lagun, Ulibarri Euskaltegiko adizkide, hirugarren sektore sozialeko hainbat ordezkarire eta nola ez, zuoi esker ona hurbildu zareten guztioi. Zaten dago 20 urte pasa direla eta kanta zaharrak dioen bezala 20 años no es nada que febril la mirada, baina 20 urte asko dira. Urte horiek izan dira borrokarako urteak, urte horiek izan dira nekatzeko urteak, jausteko eta berriz altzatzeko urteak, baina denbora luze horretan guztian, lan handia eginda hemen entitate honetan Euskara suspertzeko eta entitatean konpromisotzat hartzeko. Arnaz gune handi bat bilakatu da gure entitatea, Euskararen alde egindako lanarengatik. Eta nola ez, orain ospatzeko garaia da eta zuekin ospatu nahi dugu. Beraz, entzungo ditugu orain zuen aportazioak. Entzun ditzagun beraz, EDE Fundazioaren presidente Jon Manzizidor Solabarrietaren hitzak. Jon, mesedez, zurea da hitza. Sailburu, diputatu Anderea, lagunok, eguerdion eta ongi etorri etxe honetara. 20 urte asko dira. EDE Fundazioa erakunde handia eta konplexua da, eta bertan lan egiten duten pertsonen konpromisoa da bere mamia. Beraz, meritu handikoa da, eguneroko jardueran euskera barneratzea, 20 urtean zehar, Bilbo erdian, inguru hiritar batean, kulturartekotasun eremuetan. Bai, meritu handikoa da. Eta meritu hori gure lantaldeari dagokio. Horregatik zuontzat nire lehenengo eskerrona. Eta meritu hori gure lantaldeari dagokio eta eskertu nahi diet azken 20 urteetako gobernu organoi eta zuzendaritzari egin duten apostuengatik. Hau da, erakundean euskera erabilera normalizatua bultzatzea, euskera beste inklusio tresnatzat erabiltzea,
euskara planak eta ondoriozko politikak martxan jartzea. Honez gain, euskara batzordean eta lantaldeetan parte hartu duten pertsonei, euskaldunak izan da egunerokotasunean erabili dutenei, euskara ikasi dutenei, eta baita naiz eta euskara jakinez, hizkuntza errespetatu eta ahal izan den neurrian erabiltzen dutenei. Eta zelanez erakundei, Eusko Jaurlaritzari, Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko Udaletxeari, gure ibilbidean haien laguntza eta babesa nabaritu dugulako. Bai ekonomikoki eta baita ere teknikoki, eta haiengandik jasotako errekonozimenduak eta ziurtagiriak jarraitzeko arnasa eman digutelako. Beraz bihotzez eskerrik asko guztioi. Baina ez da eskerrak emoteko eguna bakarrik. Eskuartean duzuen poltsan, entitateko gure hizkuntza politika ere jaso duzue, orain gutxi eguneratu berria. Hizkuntza politika eguneratua izatea urrats berri bat da, honela plan estrategikoan jasota dugun moduan, euskararen presentzia eta erabilera bultzatzen jarraitzen dugu. Bide honetatik goazelako lortu dugu adibidez, Euskaraldiko 2002ko ekimenean EDE Fundazioa Estrategiko Plus aukeratua izatea, EITB, Kutxabank, Eroski, Laboral Kutxa, Osakidetza eta maila horretako beste 10 entitateekin batera. Guretzat ohore bat da. Eta aurrera goaz, eta mila esker guztioi. Eskerrik asko, Jon. Gure artean ere badugu Galder Lasuen Belasko, Euskalditeko programa arduraduna. Eta Galderrek urte hauetan guztietan bertan egindako lanaren diagnosia luzatuko digu. Galder? Tira ikusten da. Bueno, herri agintariok, edeko langileak, hemen zaudeten guztioi eguerdion, egun polita da, hemen egoteko horrez horren beste, baina, bueno, luzatu esan duzu, nik labur egiteko esan didate. Bai, labur egingo dut. Galdera hau da, ez? Hortik ez dakit ikusiko den, egingo dut, hitz egingo dut, hemen agertzen dena azalduko dut. Zer nolako enpresa eta erakundean nahi ditugu? Bai, nik uste dut galdera klabea dela. Etorkizunera begira, zer nolako erakundeak nahi ditugun zehaztea. Hizkuntzarekin lotutakoak ere, bai? Baina ez bakarrik. Bai, orduan, irakurrikutu hemen agertzen direnak, ez? Lortu beharreko erakundea dira, emaitza ona lortzen dituen erakundea. Iraunkorrak direnak, bai? Denboran zehar, irauteko gai direnak. Ongi funtzionatzen duten erakundea behar ditugu. Bai, arazoak konpontzen dituenak eta aldela aurreikusi egiten dituenak arazoiek sortu aurretik. Adi dagoen erakundea behar dugu, ez? Askarrak direnak, bai, kanpoko informazioa ondo antzematen eta horrekin ere erabakiak hartzen dituenak modu askarrean, modu arinean. Noski, produktu eta zerbitzu honak ematen dituen erakundeak behar ditu. Merkatuan eta arrakastatuak diren produktu eta zerbitzuak. Pertsonak, gero hitzen dut oso labur talentuaren inguruan. Zenolako arazoak ditugun orain, profesionalak aurkitzeko, erakartzeko eta gure erakundeetan gelditu daitezen zenbat arazo ditugun. Orduan pertsonak, oso garrantzitsua dira pertsonak, gaina horrelako zerbitzu erakunde batean, ez? Hemen ez dira torloiuak egiten. Pertsona prestatu, zaindu, implikatu eta motivatu egiten dituen enpresak, erakundeak behar ditugu. Gizarteari ekarpen positiboak egiten dizkion erakundeak behar ditugu. Eta hau ere garrantzitsua. Eta erakunde berritzailea eta arina dena. Baina hau badakigu ez dela bat ere erraza lortzea. Bueno, hor atzetik ez da gertzen, baina hau da orain dela 20 urteko argazki bat, nirea. Euskaliten sartu nintzenean. Kasualidadez, orain dela 20 urte sartu nintzen ni Euskaliten. Justo zuek, ez, Euskara Batzordeak 20 urte egiten duen urtean. Zorionak zuei ere. Bueno, hor, argazki hori arkitu nuen eta jarri nuen. Euskaliten egiten dut lan, gure lana da erakundeetan kudeaketa hobetzen laguntzea,
Ez da erraza, erakundeak eraldatzea, hizkuntzarekin gertatzen den bezala lana da, bai? Txip aldaketa, ohiturak aldaketak, ez dira bat errazak izaten, eta bueno, hori gure lana da. Vale? 2006tik, hizkuntza politikarako Salburuzarekin batera, bikain ziurtagirien kudeaketan ere aritu naiz eta ari naiz lanean. Bai? Hor ere, EDE Fundazioa ere ibili zen, lortu zuen bere garaian ziurtagiria, eta hori ere, bada, zoriontzeko motibo bat. Bai? Gaur egungo egoera, erakunde eta enpresetan, ez da ona, bai? Hau da, Jon Sarasuaren hitz batzuk, baina lan eremuan dugun errealitatea ez dator bat hezkuntza arloan egindako ahaleginarekin. Euskaldun asko ditugu, elebidun asko ditugu, gazteak elebiduna dira, baina lan eremua erdalduna da. Eta horrek suposatzen duena da, orain momentu honetan lanak, enpresek, erakundeek erdalduntzen dutela. Ez dutela ematen aukerarik euskaldun horiei euskaraz lan egiteko. Hori da gure errealitatea, Bilbon, Bizkaian eta Euskal Herria. Beraz, aurreneko galdera, hausnarketa egiteko, gure erakundea euskararen arnasgune alda, bidea ematen dio euskarari eta euskaldun hori euskaraz egiteko, bezeroei gurekin euskaraz egiteko, eta hizkuntzen kudeaketa, euskararen kudeaketa aurreratua egiten aldugu, egin behar den bezala egiten dugu, eta hau, orain hau azalduta oso argi ikusiko duzu, noiz ez den kudeaketa aurreratu bat hizkuntzaren ikuspegitik. Normalean erakundeetan hizkuntzak erabiltzen dira, euskaldunok batzutan euskaraz egiten dugu, beste batzuetan ez, baina erabiltzen dira hizkuntza asko. Baina kudeaketa aurreratu ez duten erakundeetan, ez dago argi noiz erabili behar den eta noiz ez. Ez da erakundearen erabaki bat, pertsonaren erabakia da. Pertsonaren menpe dago. Orduan batzuek egiten dute eta beste batzuek ez dute egiten. Ez dago zehaztuta ere hizkuntzaren ikuspegitik zein den erakundaren bizioa, epe luzeko ikuspegi hori. Nora joazen hizkuntzaren ikuspegitik. Gauzak egiten dira, baina ez dakigu zertarako eta nora iristeko. Ardurak ere ez daude argi. Gauza bat ez denean ongi egiten, folieto bat gaztelaniaz ateratzen denean bakarrik, noren errua da. Nor zuen horren ardura? Euskara ardura duna? Euskara batzordeak? Edo komunikazio ardura duna? Eta berdin webunarekin, berdin bezeroekin, berdin gaineako kontuekin. Pertsona bat ez dugunean kontratatzen hizkuntza eskakizunekin, hori noren ardura da. Orduan, hori ere ez da kudeaketa aurreratu bat. Gero inkoherentziak erabakiak hartzen dira erakunde horrek daukan hizkuntza politikaren kontra. Berak zehaztutako hizkuntza politikaren kontrako erabakiak hartzen dira. Software bat erosten da, bakarrik gaztelaniaz erabiltzeko langileen artean. Ez dagoen besterik, hau da aurreratuena, horrek eragin bat dauka. Lan hizkuntza. Hori da, eta adibidez, azken hau, ez dakigu nola egiten ari garen, ez da neurketarik egiten. Zen moduz goaz? Ondo esango nuke, besteak esango du, ez horren ondo, ez. Beste batzuk kritikoa direnak, ez, gaizki goaz. Datuak behar dira erabakiak hartzeko. Orduan, zer da, erakunde bat hizkuntzaren ikuspegitik, noiz izango da aurreratua? Estrategian zehazten dituenean, ze hizkuntza erabili behar dituen eta zergatik. Eta norekin. Eta nork erabili behar dituen. Webgunea, 3 hizkuntzatan, zergatik, honengatik. Folletoak nola, publizitatea nola. Bilerak nola egin behar dira bezeroekin, eta gure artekoak nola egin behar dira. Hizkuntza planteamendua kudeaketa sisteman integratuta dagoenean, eta ez denean modu paraleloan kudeatzen. Liderrek bultzatzen dutenean hizkuntza politika hori, eta langile barneratuta dutenean, eta barneratzea da, hasieratik langile bat kontratatzen dugunean, esaten diogunean, hau da zure lan hizkuntza, bezeroekin horrela egin behar duzu, eta hau da gure politika. Hasieratik. Hizkuntza gaitasuna eta erabilera uztartuta daudenean, gero zen gut, baina hori erronka bada. Gaitasuna egon badago. Gaitasuna egon badago. Gero eta gehiago, ez? Gazteek badute gaitasun hori. Orain behar duguna da erabiltzea. Eta horretarako esan behar diegu, noiz erabili behar duten eta zergatik, eta norekin erabili behar duten. Eta etorkizuna, zeintzu dira, erakundeen erronkak etorkizunean, hau dira erronka
orokorrak, Hau dira pilpilan dauden kontuak oraintzean, ez? Enpresetan, erakunde guztietan, berrikuntza, erakunde arduratsua eta jasangarria, inklusiboa eta parte hartzailea, genero berdintasuna, talentuaren kudeaketa, belaunaldi aldaketa, hizkuntzen kudeaketa noski, eraldaketa digitala eta zibersegurtasuna. Vale. Nik uste dut erronken artean gaitasunetik erabilerara aipatutakoa, ez? Nik uste dut hau oso garrantzitsua dela. Eta horretarako lortu behar dugu enpresetan, erakunde guztietan oso argi izatea zeintzu diren irizpideak noiz erabili behar den, bai, hizkuntza bakoitza eta norekin. Vale, hau klabea da. Orain dela gutxi Euskaliten lan eskaintza bat egin dugu, hizkuntza euskara kasuan. Baldintza bat zen eta batek galdetu zuen emailez ea ze eskakizun zen, ez? Osa zer eskatzen genuen, ze maila, ze egiaztatze maila eskatzen genuen. Guk eskatzen duguna da euskaraz lan egiteko gai izatea. Gaztelaniaz bezala, berdin. Bai? Hitzaldi bat egin behar badu, egin dezala, bai? Enpresetan egon behar badu, egon dadila euskaraz ere. Hau garrantzitsua da, ez? Eta egitetik, gauza asko egiten ditugu enpresetan, erakundeetan, eta nik uste dut hau garrantzitsua da, emaitzak lortu behar ditugu. Oso ondo jakin behar dugu ze emaitza lortu behar ditugu, zeintzu diren gure helburuak. Eta jarraipena egin behar dugu horri. Ez dut denborarik orain hori aurkezteko, baina bai komentatu nahi nuen, badagoela webgune bat kudeaketa praktikekin, hizkuntzarekin lotutako kudeaketa praktika honekin, bai, IAS Euskalit eta Hizkuntza Politikarako Sailburuordetzak elkarrekin egindako proiektu bada, webgunean dituzue praktika asko, 54 praktika, enpresen erakunde askotariko praktikak, eta horien artean EDE Fundazioko 3 praktika izango dituzue. Izango dituzue, badituzue eskuragarri. Bat, hizkuntza politikarekin lotuta, bere komunikazioarekin, nola zehaztu dituen EDE Fundazioak eta hori aipatzekoa da eta zoriontzekoa da, nola egin duzuen lan hori, hizkuntza politika hori zehazteko, eta gainera modu, nik esango nuke, politan, eta gauzak ere modu politan egin behar dira, ez bakarrik modu egokian. Hau, ondo komunikatu behar dira gauzak. Eta nik uste dut hau oso ondo komunikatuta dagoela, hizkuntza politikari dagokionez. Beste praktika bat jarraipenarekin lotura dauka. Bai, emaitzekin lotura dauka. 2008an diagnostiko bat egin zuen EDE Fundazioak, eta hortik, bikaineko ebaluazioa orain aspaldi, baina 2008an diagnostiko bat egin zuen, eta oso diagnostiko ona, egokia, informazio askorekin, eta hortik erabakiak hartzeko aukera askorekin. Hori praktika oso ona da, eta hori ere bilatzaile horretan dago. Eta gero gizarteari ekarpen bat ere egin dio, ez beste askoren artean, baina horrek gizarteari egin dion ekarpen bat da EDE Fundazioak, hiztegi tekniko hori, sektoreko hiztegi tekniko hori, ez? Praktika honak badituzue, praktika honak horiek eskuragarri daude, eta badaude, tresnak hau guztia lortzeko. Eta gero, azken bi erronka dira belaunaldi aldaketarena, hau aprobetxatu behar dugu erakundeetan. Alde batetik, hizkuntza gaitasunari begira, euskaldun gehiago, ardura postu horietan jartzeko, eta honekin lotuta ere dago genero berdintasuna. Emakume gehiago sortzeko ardura postu horietan. Hor ez da ikusten, baina hemen esaten duena da, urte asko dira, baina 20 urtetan 450.000 langiletik gora erretiro hartuko dutela. Orain pentsa, 20 urte barru, non egongo naiz, hori, erretiro hartuko dugu, ziurrenik. Ongo gara paseatzen hortik, kanpotik. Eta hemen esaten duena da, urrengo belaunaldiak 180tik gorako ezagutza tasa izango duela. Beraz, hor badago aukera bat aprobetxatu beharrekoa. Baina, horretarako, erakundeok, aukera eman behar diegu euskaldunoi euskaraz egin ahal izateko. Langileen artean, bezeroekin, eta gainerako interes taldeekin. Eta talentuaren kodaketa, orain ari gara, ez? Orain daude beken profesionalak, faltan, eta nik uste dut hau kontu garrantzitu bat izango dela erakunde guztietan. Eta euskaldun kasua, izango da, gehiago, ziurrenik.
borroka edo lehia hori erakundeen artean. Orduan, jendea zaindu beharko dugu, ondo zaindu beharko dugu erakundeetan, eta oso azkarrak izan beharko gara ere talentua kanpoan identifikatzen. Vale, beraz, erronka asko ditugu aurretik, baina amaitu baina lehen, bi kontu. Bata, erronka hauei aurre egiteko, zorionez, administrazioetatik, Eusko Jaurlaritzatik, Foruetatik, Bizkaiko Foru Aldunditik, Udaletik, hor laguntza horiek oso garrantzitsua dira, eta aholkularitza enpresa asko daude ere, lanean eta kriston eskarmentuarekin, eta gero beste kontu bat, zorionez, erakunde askok bilbide hori egin dute, eta gainera prest daude besteekin egindakoa eta beraien praktika ona konpartitzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Eskuzabaltasun hori nik uste dut aipatzeko modukoa dela. Kasu honetan, edek ere, Ede Fundazioak egin duen bezala. Beraz, tresnak ere baditugu. Eta besterik ez, zorionak, eta animo, etorriko diren erronka guzti horiekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Galder, oso hitz egokiak eta azterketa interesante izan da zurea. Euskara Batzordearen barruan, lan itzela egiten eta egin duen emakumea dugu Itziar Etxebarria, Ede Fundazioaren Euskara koordinatzailea, bere hitzak entzungo ditugu orain. Ede Fundazioaren Euskara Planak 20 urte bete ditu. Badakigu, orain dela 20 urte sortu zela Euskara Plana, baina aurretiaz egindako lan guztia gogoratzea ere komeni da. Gaur egungo lorpenen oinarriak izan ziren, lehen euskara eskolak, euskaraz emandako lehen monitore ikastaroak, astialdi eskolako herri aukera departamentua, lehen itzulpenak eta abar. Oinarri horietatik abiatuta, Ede Fundazioan euskararen aldeko ibilbide luze eta sendoa egin dugu. Eta ibilbide horretan, egindako zenbait lorpen aipatzea ere ezinbestekoa da. 3. sektore sozialaren hiztegi teknikoa, bikain ziurtagiria, euskarazko lehen hitzak ikasteko katamar programa, diagnosi desberdinak, hizkuntza politika liburuzka, hizkuntza irizpideak, euskara eskolak eta trebakuntza ikastaroak, euskararen presentzia eta erabilera areagotzeko 11 kanpaina, eta gainera, lehendakariak esan duen bezala, Euskaraldia 2022 ekimeneko errekonozimendua. Egindako lan horren emaitza eskuartean dugu. Gaur egun, Ede Fundazioan, langileon 60% gai gara lana euskaraz egiteko. Eta ibilbide luze horri eusteko motorra, Euskara Batzordea da, bere momentu honekin eta bere momentu ahulagoekin. Euskara Batzordean pertsona askoren lan eta konpromisoa ezinbestekoak izan dira. Hortaz, aipamen berezia, sendoa denoi. Eskerrik beroenak bide honetan parte hartu duzuen guztioi. Eta Ede Fundazioan zergaitik funtzionatu du Euskara Planak. Azpimarratu nahi genituzke zenbait aspektu. Entitatearen apustu bat izan delako. Zuzendaritza, patronatu eta arduradunen apustu sendoa. Plan inklusio bat izan da. Hau gure marka dela esan dezakegu, gure ezaugarri garrantzitsuenetako bat. Entitateko pertsona guztiek izan dute bere lekua eta zeregina Euskara Planean, Euskara jakin edo ez jakin. Euskara Batzordeko eta lantaldetako partaideen konpromisoa. 20 urte hauetan, auleziekin eta indargunekin, baina katea ez da eten. Langileon artean, Euskararen ezagutza gero eta handiagoa da. Honetan, eragin zuzena izan dute, hautaketa berrietan Euskarak duen garrantzia eta euskalduntze eta trebakuntze eskolak. Euskara, arloetako barne kudeaketan apurka-apurka txertatzen goaz, eta honetan, ariguneak identifikatu eta sortzeak ere bere eragina izan du.
Euskarak eboluzio positibo izan du, guztiz normalizatua dago, jantokian, sarreran edota edozein lekutan, euskaraz entzutea eta egitea. Euskara beti baliabide gisa ulertu dugu, eta ez oztopo gisa. Proiektuak eta zerbitzuak euskaraz eskaintzea kalitate adierazle delako. Eta bukatzeko, instituzioen babesa eta laguntza izan dugulako. Dudabarik, instituzioetatik jasotako babesa eta diru laguntzari esker izan da posible Euskara plana aurrera eramatea. Eta hemen gaituzue, bidean ikasitakoa eta dakiguna partekatzeko prest. Eta etorkizunari begira, badakigu, hirugarren sektore sozialetik ere 11 arrazoi ditugula euskararen presentzia eta erabilera sustatzen jarraitzeko. Batetik, hizkuntza eskubideak. Euskara hizkuntza ofiziala da, oinarri juridiko eta lege desberdinak babestua. Bestetik, bezeroen eskubideak eta eskaera. Hau da, erabiltzaileak horrela eskatuz gero, zerbitzu euskaraz emartera behartuta gaude. Eta azkenik, koherentzia eta kalitatea. Lehen ere aipatu dugu, zerbitzuak gure hizkuntzan emateko gai izatea, kalitatearen adierazle da. Azken batean, helburua entitatetan euskararen presentzia eta erabilera sustatzea da. Zertarako, lana eta zerbitzuak euskaraz eskaintzeko. Eta lan horretan, zuzendaritza taldearen inplikazioa nahitaezkoa izango da. Instituzioen laguntza ezinbestekoa eta langileon konpromisoa beharrezkoa. Bide eta erronka berriak jorratzeko momentua da. Izan ere, entitate soziala izanik, zerbitzu euskaraz emateko gai izatea eta lana euskaraz egitea erantzunkizun soziala ere bada. Beraz, egin dezagun euskaraz. Oso ondo itxi, oso ondo. Bueno, eta azkenik hainbesteko laguntza luzatu diguzuen instituzioetako ordezkarien txanda heldu da. Bilboko Udaleko Euskara eta Hezkuntza Saileko zuzendari Lierne Lizazo, mesedez, zurea da hitza. Eguerdion guztioi, agintariok, EDE Fundaziokideok, guztioi, eguerdion. Zorionak lehenengo eta behin, EDE Fundazioari, 20. urte urren honetan. Bueno, saiatuko naz larregi ez luzatzen, zetano gara bero, eta batez ere hor, eguzkipean zaudeten guztia, baina, bueno, saiatuko gara. Bueno, Euskara Batzordeak 20 urtez diardu lanean, aleginean, eta batez ere euskararen aldeko konpromisoarekin beti, gure hizkuntza, kultura eta nortasunaren aldeko konpromisoarekin etengabe. Atzerantz behiratzen badugu eta balantzea egin, ikusten dugu bide luzea izan dela, bidea luzea, lanez, aleginez eta euskararen aldeko konpromisoz betea. Izan ere gure hizkuntza, kultura eta nortasunaren aldeko konpromisoz betea. Nondi gatozen eta zer alegin egin dugun ahaztu gabe, aurrerantz begiratu behar dugu. Oraindik egiteko daukagun bidea luzea baita, eta segurazki ez baita erraza izango. Zeharkako eta estrategikoa da gure erronke hau. Bilbo, geroz eta euskaldunagoa izatea alegia. Oraintxe bertan komentatu du Galderrek ere, Bilbo ere, oraindik ere, hein handi batean erdalduna dela, eta horretan lan egin behar dugula, eta batez ere lan munduan. Helburu horrekin, egin alak egiten ari gara administrazio publikoak ere, guztion erantzukizuna baita. Dakizuenez, Bilboko Udalak abian ditu hiritarrei zuzendutako askotariko programa eta ekimenak, euskararen erabilera normalizatzeko eta euskal kultura sustatzeko asmoz antolatzen direnak. Eta eginkizun horretan, pertsonak ditugu ardatz, EDE Fundazioaren antzera.
Hizkuntza ohiturak aldatu behar ditugu, lotxak eta beldurrak alde batera utzi. Euskarak uriko kaleak arditzan eta gure gizarteko arlo guztietan lekua ardezan. Horretarako esan bezala, guztion arteko lankidetza behar da eta administrazioen eta entitateen arteko lansarea zabaldu. Zuena bezalako entitateak, EDE Fundazioa, zeinak lagundu egiten baitu Euskarak leku ardezan hirugarren sektorean, ezinbestekoak dira. Izan ere, gaur ospatzen dugun, 20. urteurrena, fundazioak egin duen ibilbide esanguratsuaren adierazgarri da. EDE Fundazioaren baitan dago suspergintzaren. Zuen esanetan, pertsonen bizi baldintzak hobetzen dituzten, baloreak sustatzen dituzten, eta gaitasun individualak eta taldekoak garatzen dituzten zerbitzuak eta proiektuak diseinatu eta kudeatzen dituena. Eta berari lotuta Nontzeberri webgunea, Euskal Kultura lau haizetara zabaltzen duena, internet sarean bidez, Bilboko udalak eta suspergintzak hitzarmena egiten dute duela 20 urtetik ona. Nontzeberriren bidez, udalaren programei zabalkundea emateko. Bilboko udalean oso argi daukagu euskararen normalizazioa inhandi batean, bere erabilera sozialaren araberakoa dela. Zenolako gaitasuna dugun, gure hizkuntza gizarteko bazter guztietara zabaltzeko hain zuzen ere. Hori dela eta, keinu bakoitza baloratu eta eskertzen dugu. Batez ere, zuek 20 urte hauetan egindako lana eta izan duzuen ardura eta jarrera bezain garrantzitsuak baldin badira. Zorionak, bene-benetan, eta eskerrik asko danoi. Eskerrik asko, Lierni, Euskara Kultura eta Kirol Saileko Foru Diputatu Lorea Bilbao, eskerrik asko, zurea da hitza. Botan eukan porantza, eskerrik asko zure hitzakaitik, ospa. Eskerrik asko gelditzagatik. Ez que lehen esan datzet prisaz nabilela, eta ordu bat eterdik helduten badire, Xabier itxiko dodala berbaz. Eskerrik asko gelditzegatik. Bueno. Behin etorrit ez duzer esanakotez. Bueno, egun ondan hori eta lehenengo eta behin zorionak eta eskerrik asko. Zorionak 20 urte honekaitik eta eskerrik asko arrazoi bardinagaitik. Azken baten lehen galderrek esan dau. Zer nolako enpresak edo egiturak edo entitateak nahi dugu. Nik esango nuke ederen muina dala zer nolako gizartea nahi dugu. Gizarteak zeintzuk dira dituen erronkak eta erronka horreiri zelan erantzun beti bekontuan izan da, zelako gizartea nahi dugun. Eta uste dut bat gatozela, esaten badot, nahi duguna dela euskaradun gizarte eleanitz bat. Orduan, hortara bide hortan, 20 urte emon izatea, eta gainera 20 urte eta gero konpromisoa berrestea, eta aurrera begira indar berritzea, eta Itziarrek esan dagoen moduan, bide barriak eta jorratu, eta aurrera egitean ikuste neko merezimendu badala, txalo bero bat bihotzetik emoteko eta eskertzeko Bizkaiari eta azken baten Euskadiri egiten dutza zuen ekarpena. Gakoak, ez dodaz nik esango, gakoak Itziarrek esan dauz, danon artean egitea, inklusiboa izatea, erritmoaetara egokitzea eta gainera katea mantentzea, 20 urtean hor batzuk eta beste batzuk ibiliko ziren aurreratzera eta aurrengo 20 urteetan be izango dira. Hau ez da karrera bat, esprint baten ataratzen dana, hau da, maratoi luze bat, baina meretan jokatzea merezi izan dauana, ez? Erreferente sarie hortan ere, beste hainbat erronkei erantzuten erreferente sarien moduan. Azken baten, erronka nagusia dogulako gizarte kohesioa eta bizikidetza. Eta ez dagoz, ez bata, ez bestea, hizkuntz kudeaketa egoki barik. Helburua ez bai da euskerea. Helburua da euskal hiztunok, pertsonak gara helburu. Geure hizkuntzarekin eta geure hizkuntza dinodanean dira euskara naiz bakoitzak erabakitzen dauzen guztiak. Zer da egin behar duguna? Aukerak emon, aukerak jarri, erabili alizateko.
erraz erabiltzeko, erabiltzea erakargarri izan daigun, eta erabilera oztopo barik abantaila izan daiten. Naturaltasunez erabiltzea daulako beharrezko. Guztiok, gutariko guztiok, eta oraindik euskarara pausua emon ez dabenak. Zapatuan San Mamesen kontzertu erraldoi bat egon zan. Eta kontzertu hortan euskara presente egon zan. Baina hortaz aparte, esaldi bat berreskuratuko neuke, danok han kantatu genduna. Eta da gure hizkuntza martxan dago, eta emoiozu zabaldu eizu mezu hori. Eta zabaldu euskaraz eta euskarara erakarriz. Eskerrik asko, eta ospa ingo dut, bale? Bingenen baimena daukat gainera. Eskerrik asko, Lorea. Eskerrik asko, Lorea. Eta ondo joan. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikarako sailburua eta gobernuaren bozeramailea, Binge Zubiria, zurea da hitza. Egunon, ez dakit berba egin edo ez, porque horreguzkiztan ikuste zaituzten batzuk eta nik gainera, ja, bozeramale egin hautenetik ez dakit laburritz egiten. Berba besterik ez dut egiten, ez dakit zer egin. Eta gainera ezin dizut euskarari buruz hitz egin, da edari buruz hitz egin, zedana esan dago. Itziarrek, Galderrek, Liernik, Xabierrek, Jonek, Xabierrek ez Loreak, Jonek dana esan dute. Orduan, usten badidazue, 3 minuten baten badizkidazue, hitz egin nahiko nizuek, euskarari buruz hitz egin ezin dudanez eta ederi buruz ere ez, hidratazioaz, teknologiaz eta adimen artifizialaz. Hidratatu. Gaur goizean egin dudan lehenengo gauzateko bat izan da, deiaren 2. orrialdean zutabe bat irakurri dut, Joarrak idatzitakoa, izenburua, hidratatu. Bere zutaberik gehienak bezala kritikoa. Azarre dago egite berekin, batzutan neguaz eta elurraz hitz egiten digulako gehiagikeriz, eta beste batzutan egun hauetan bezala beroaz. Berak muturreko klima egoera horiek lotzen ditu gizakion utzikeriarekin eta erakundeek erabakerik ezartzearekin, eta horren bere proposamena da hidratatzea. Mendian goragoa zenean bezala, apurka, edaten, ematea, neurriak hartzea, erabakiak hartzea, aurrera egin ala izateko eta gauzak konpontzeko. Ona sartu nahi zenean zuen txosten hau irakurri dut. Hizkuntza irizpideena, eta hemen dago hidratazioa. 20 urte daramatza zuek, zuen burua hidratatzen, euskararen erabilera hidratatzen, eta uste dut, adibidez aretela. 2. Teknologia. Ona etorri aurretik beken egon naiz, robot bat aurkeztu dugu. Eta gero aukera eduki dut tekniker eta ideko ikerketa zentruen postuetara bizita egiteko. 6 ingeniero eduki ditut esplikazioak ematen. 6 lauk euskaraz esplikatu didate egiten duten lana. Galderrek esan du, belaunaldi berriak datoz eta aukera berriak datoz. Dena, 80% euskaraz hitz egin dit. Etorkizuna beraz, euskaraz izan liteke eta gainera euskara gaztea izango da. Eta 3. adimen artifiziala. Teknikarren postuan, ez barkatu hau idekorene, ez teknikarrenen. Kasko batzuk ipini dizkidate, eta mikrofono bat. Eta esan didate, emaiozu agindua makinari. Mai batean zeuden kartutxoak, marka ezberdinetakoak, tinta kartutxoak, ez arma kartutxoak. Kolorez ezberdinetakoak eta marka ezberdinetakoak. Toron, nik agindua eman diot, robotari, zer hartu behar zuen. Eta esan diot, hartzazu magenta. Mikroak seinalea bidali dio ordenadore bati. Ordenadoreak mugikorrari. Mugikorrak Googleri. Googleek ordenadoreari, ordenadoreak robotari, eta junda piezak hartzen, da identifikatu dunean magenta, eraman behar zuen tokira. Eta ingenieriak euskaraz esan dit. Makinak ez daki oraindik euskaraz hitz egiten. Googleek antza oraindik ez du euskaraz ikasi. Beraz, etorkizuna nondik joango dan ere badakigu. Teknologia hori euskararen mundura ekarri beharko dugu, beste gauza batzuen artean gure bizimodua erreza egingo duelako. Beraz, eta ezin dizuet ezer erakutsi zuek egiten duzuelako, hidratatu, teknologia, eta adimen artifiziala bizitza eramangarriagoa egiteko. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, oso egokia. Bueno, horrela gauzatu nahi izan dugu 20 urte hauek ospatzeko antolatu dugun lehen ekitaldi xume hau. Berriz, eskerrik asko guztioi ona etortzeagatik, ona hurbildu zaretelako. Eta orain, segitu dezagun beste modu batean, beste modu lasaiago batean, mokadu baten inguruan, berba egiteko beste giza batean. Eskerrik asko guztioi.